Zaintza burujabetzaren inguruan jardun dugu, jakinda oraindik bideo oso luzea gelditzen zaigula horren definizioan, eta bideo oso luzea era berean Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitarioa deitzen dugun hori definitzeko. Gako batzuk eman ditugu, eta nik uste importanteak diala, bata eragileen arteko harremana, eragile udal lege saietakoa, erakunde artekoa, ehun sozial eta komunitarioarena, baita jardun dugu pixka bat ehun ekonomikoak izan beharko luken funtzioaren inguruan, gaur-gaurkoz dakagulako negozioa egiten duten enpresa pribatu asko, eta bestelakoak ere, baina nagusitzen da. Eta hori dana nola artikulatu ikusi beharko dugu aurrerantzean. Hernanin badaramatzagu urte batzuk zaintzaren inguruan lanketa egiten, zaintzak demokratizatzeko bidean Hernanin eman beharreko pausuak adosten, eta tartean auzozaintza proiektua sortu dugu. Auzozaintza proiektuan bakardade egoera ez hautatuan dauden adineko pertsonei berriro ere komunitatera konektatzeko ibilbide bat irudikatzen zaie, eta ibilbide hori egiten laguntzeko bidelagun figura bat sortu da, eta horretan zaintza lanen kooperatiba osatu zuten emakume migratuak ari dira lanean, bakarrik dauden emakume askotan hoien eta komunitatearen arteko lotura berriz eginez, ez? Eta proiektu hortan baita ere garrantzitsua da, pertsona hauen inguruko komunitatea ere aktibatzea eta auzozain edo konpromisoa edo hartzea, ezta? Gure inguruan bakarrik bizi diren pertsona horiei herriarekin lotura egiten laguntzeko eta haietaz arduratzeko inguruko jendea aktibatzea, ezta? Beraz, urtebete egin dugu, probatu dugu 3 auzotan Hernanin, oso emaitza onak ematen ari da, bakarrik zeuden pertsona horiek ari dira elkartzen, taldeak osatzen eta herriaren bizitzan parte hartzen. Eta orain erronka da herri guztira zabaltzea, auzo guztietara zabalduko dugu, eta ea zer ematen duen.